10 eguneko epea eman zieten espetxean aurkezteko. Epea gaur bukatzen da. Baina Urtzi eta Teile ez dira espetxean aurkeztu eta ez dira aurkeztuko. 2012ko martxoaren 29ko greba orokorrean kaleratera ginen lan erreforma eta estatu arrotz eta klasista honek inposatzen dizkigun legeak eta sistema salatzeko. Eta arrazoi beragatik gaur ere kaleratera gara. Arrazoi berdinagatik gaur Urtzi eta Teile ez daude gure artean. Zuen legeak, zuen erreformak, zuen sistema kapitalista, sexista, homofobo eta rasistak, zuen bizi ereduak guretzako ez dute balio. Urtzik eta Teilek esan bezala desobedientziaren autua egin dute. Horregatik, Urtzi eta Teileri elkartasuna adierazteko eta beste eredu sozioekonomiko bate aldarrikatzen jarraitzeko, urriaren 11an, larunbata, Grebalariak Azke plataformak azkegune bat antolatuko du Deustuko San Pedro plazan. Esan bezala, azkegune horren helburua elkartasuna adieraztea da, eta horretarako 5 orduko kontzentrazioa egingo dugu mugimendu feminista, sindikatu, eragile sozioekonomiko, alderdi politiko, gazte mugimendu eta barreko babesarekin. Goizeko 10etan emango diogu hasiera azkeguneari, eta goizean zehar, elkarteratzeaz gain, elkartasun keinu ezberdinak burutuko dira bertan. Eguerdiko ordu 2etan, elkarteratze nagusia burutuko dugu. Ez zaituztegu bakarrik utziko lelopean.